Eta gaudelako gure osasuna, batez ere gure seme-alaben osasunagatik, honea ere gatoz, hau dena jakin da gero ez, iruzur eta eskandalo guzti hauen aurrean, esatea ez dugula onartuko baldintza horietan martxan jartzea. Jarduera arriskutsua da, badakigu osasunarentzako kaltegarria dela, eta gu ama bezala gure seme-alaben osasunan bermatzeko arduradunak gugea. Orduan, hau dena jakin da, eskatzen dugu, Josuak esan du bezala, agintariei eta auzitegiei neurriak hartzeko. Gu azkenean guraso xune batzuk gea, ez geharren enteatzen gauza hauetaz gehiegi, eta ez dugu zertan egitagatzea eta aurreak, erantzun eske. Badaude, ez, auzitegiak neurriak hartzeko eskandalo guzti horren aurrean, eta politikari eskatzen digu, gauza hauek politikoki lantzeko behaien agendetan. Eta gero azken deiare bai herritarrei, mugitu behar bai, ezin diegula gainetik pasatzen utzi, eta gutxigo gure txiki hauen gainetik. Kampainaren berri eman bakari, oain jartzen dela martxan, 3 zutabe ditu, diara arlo juridikoan egitea gauzak, baita ere diplomazian, hau da, guretzako adostasuna beti izango da, lehen etxi behar den, hau konpondu behar da, hitz egiten, eta guk saiatuko geha bide hori irikitzen, baina arte ez digute iriki, ez dia inoiz bildu gurekin, eta baita ere mobilizazioak. Hauen guztien berri hurrengo asteetan emango ditugu. Gero ere, hau da lehenengo eskandalua. Hurrengo astean, beste agerraldi bat egingo dugu, bigarrenarekin. Hau ez da bakarra. Eta bat besteen atzean dira. Hau onartezina da. Eta, bai, esan duten bezala, garaia da herritarrok altzatzeko eta basta ja edo nahikoa da esateko.